apirilaren 20an Lizarrako kulturetxean Malaspulgas elkarteak antolatutako ekitaldia edo ekimenaren berri eman zen. Europak ilusaina du diskaren aurkezpena egin baitzen. Eta hemen Malaspulgasetik Miren Aiza daukagu gurekin argibide guztiak edo zertan datzan proiektu hau azaltzeko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongetorri. Mi esker. Bueno, konta iguzu orduan, Europak ez du hori ilusaina. Izenburua duen proiektua, ez? Bai, proiektua elkartu ginen bi lagun gara, Lizarrakoak, Txomin Bengoa eta ni, da elkartu ginen duela urte bat edo hasi ginen proiektu batekin bueltaka buruan, eta azkenean erabaki genuen proiektu musikal bat egitea, eta Fliter taldekoekin hitz egin genuen, beren horitzia izan genuen, eta esan ziguten, aurrera jarraitzeko, beren kanta guztien eskubideak eskin zizkiguten, inolako problemarik gabe, eta orduan bien artean zinen pentsatzen proiektua polita zela, beste aukitu bat, ozea bat emateko, eta zinen pentsatzen hortik ateratako etekinak nola bideratu edo, eta orduan konturatu ginen, Europa, hasi ginen hitz egiten da, Europako mugen arloan edo izaten ari den ezbehar humanitario hori ikusita, horrela biratu ganituela etekinak, eta horretan hasi ginen lanen, eta horretan gabiltza. Orduan da diska bat eta da Melillako etorkinei laguntzeko? Bai, proiektua baitu bi zati, da zati musikala edo, hartu genuen Fliterren diskak hartu genituen, eta bertsio diska bat egin genuen, egiteari gara, ekoizpenari gara behin digan, eta gero bestalde batetik proiektu solidarioa edo, eta erabaki genuen Lizarrako Harrera hiria taldearekin kontentuak jartzea, eta beraie bilatu ziguten Prodeinera, Melillara, eta ikusita Europa hegoaldeko muga dela, eta hemen ondoan daukagula, posarra bialtza beste genuen. Orduan, Prodein ONG-ari laguntzeko bere proiektuekin? Bai. Hoi da, bere lan egite dute aldoden etorkinekin, adin txikikoa diela, eta saldu zigutena beraien proiektua genuen dudarik izan. Eta nola lagunduko zaie, diskak lortutako etekinekin? Bai, diska teatzen denen, lehenagotik ere salduko ditu CD-ak gehi sarrera, eta CD-ak gehi sarrera gehi kamiseta, bertxan daizina egingo dugu, eta gero egingo ditugu ere ekintza batzuk, eta ekitaldi batzuk, dirua lortzeko, eta gero aurkezpen ofiziala egiten dugunean, eta diru guztia elkartzen dugunean bideratuko du. Eta zer egiten du ONG honek? ONG honek egiten duna da, Jose Palazon eta Maite Txartegia, eta bere egiten dutena da, normalen goizetan, kalean dauden 80-100 bat ume, segun noiz, 80-100 bat ume daude kalean, eta bere egin goizetan gehitzen dira, gaztelerazko klaseak ematen dizkiete, gero joaten dienei baskaria edo ematen diete, eta txaldean, afaria hemen baino leheno, ituzten zauriak eta kalean bizi delako eta horre daudelako arresia saltatu nahien, eta ituzten zauriak edo medikura joan beharra badin badaukate, lagundu egiten diete, eta diru hau izango litzateke beraien gaztelerazko klase hauek bikoiztu ahal izateko. Hasieran azaldu duzu, baina zehatz-mehatz nola sortu zen ekimen hau edo ideia? Ideia egia zen ez genekiela oso ongi alde hori ez geneukan oso kontrolatu eta ez genekin oso ongi noa bideratu, orduan hitz egin genuen Lizarrako Harrera hiriko taldearekin, eta komentatu genien zizen gure proiektua, oso ongi iruditu zitzaien, da bereiek esan ziguten, adibidez hori, Prodeinekin lan egiten zutela, duela ja 2 edo 3 urte, eta bere prosatu ziguten bideratzea dirua. Batez ere honek ez duelako inoiz gobernuko zeharik inoiz. Laguntzarik? Bai, laguntzarik inoiz hartu, eta orduan laguntza behar zutela, eta hola sortu zen. Eta orduan horren ekimen honen atzean, talde ezberdinak daude, nor dago honen atzean? Honen atzean orain jende pilo bat gaude, bai Fliter, bai diskan partatzen duten talde guztiek, gero hainbat estudio, 8 estudio gehiago daude,
gurekin lanean, gero ere dago Lizarra Harrera Hiriko taldea, eta Prodein Melilla. Eta zuek, Bai, Malaspulgas? eta Malaspulgas. Zaretela hasi zinetenak... Bai. Orduan zenbat talde hartzen dute parte, ze azkenean hori, talde musikal, ze diska bat denez? Talde musikalak 30 baino gehiago daude, eta batzuk egite dute beraiek bertsio bat, beste batzuk igual egiten ari dira bakoitzak bere abestiak edo ere beste... Kolaborazioak ere badaude, eta adibidez aurreko gunean ja batzuk aurkeztu genituen, adibidez egin duguna izan da Lizarrako taldeak, kanpoko taldeekin nahastu edo, eta adibidez daude Marea, Mireñetik, gero dago Bide Bakarra Lizarratik, Nekez, gero Malapekora, kanpotik ere baitugu Voltaia, Zumaiako adienak, gero daude Untidez, Galiziatik datozenak, Revolta Permanent, eta badaude beste 15 bat edo gehiago, berandago esango ditugunak, oraindik aretelako grabatu, hortan ari gara, eta jendea pixkanak jakin dezan. Eta orain diska garapen fasean dago? Bai, otsailean hasi ginen grabatzen, eta ordoa, eta pentsatzen dugu, urrian edo azaroan ja bukatuko dugula, eta abenduan ja hori izango dugu, eta ja egingo dugu aurkezpen ofiziala. Ze apirilaren 20an egin zena izan zen proiektuaren aurkezpena? Bai, apirilaren 20an egin genuen izan zen prentsaurrekoa, aprobetxatuz Jose Palazon eta Maite Txarte proiektuak hemen zirela, orduan egin genuen lehenengo egin zitzaien harrera ofiziala udaletxean, eta gero egin genuen prentsaurreko bat, azaldu zein zen gure proiektua, eta gero aukera emanez ere beraienan egite duten lana, azaltzeko aukera emanez, eta hori bai, 20an azaldu genuen dena, martxan jartzeko, eta jendea atente goteko, eta azaltzeko pizka bat doan proiektu. Eta zer azpimarratu zen hitzaldi horietan edo? Hitzaldean batez ere egin izan zen azaldu, eta gero, gehien egin zena izan zen beraiek, hau txaman genien beraiei batez ere, ume hauen egoera azaldu zezaten. Ez daukatelako, medioetan eta ez daukate hau txan. Bai, zaila ikusten, askotan. Nolako erantzuna jaso zenuten hori azaldu eta gero publikoaren partetik? Bagia da oso ona, eta gero egun hauetan ere izan duguna ikaragarria izan da. Ikaragarria, bai. Ez genekien oso ongi gure... ez genekien gure buruan geneukan horako idea bat, baina ez genekien nola sortatuko zen, eta egia da oso horrela polita izan duela. Jende asko ditu gaitu, parte hartu nahi duela, eta polita benetan. Malaspulgas elkartea Lizarraldeko elkartea da? Bai, gu Lizarrakoak gara eta Lizarra ginen, eta berez irabazirik gabeko elkarte bakara, eta gu hori, hasieran hasi ginen gure helburuetako bat zen musika eta kultura ekintzak sustatzea, eta harreman horietan laguntzea edo. Eta hasi ginen kontzertuak egiten, gero harreman horiek lortzen, eta egiten dugun adibidez da, gauza pilo bat egite ditugu, kontzertuak gero jartzen ditugu amankomunean herri ekintzaile pilo bat, proiektu adibidez da guzti horren adibide honena, eta egiten dugu ere high voltage cooking-ekin, beraiek pintxoak dituzte, guk ditugu bermu kontzertua, bonotetik egite dugu. Eta Lizarra hiri harrerarekin egindako lehendabiziko elkarlana alda, hau? Bai, bai. Eta nolakoa izaten ari da elkarlan hau? Polita eta beharrezkoa. Bai, bien artean ditugun baliabideak amankomunak jartzen ditugu, ez dugu alde hori adibidez ez dugu beste kontrolatzen da, beraiekin egia oso ongi. Zagutzen ginen ja Lizarra txikia delako, baina lehenbiziko aldi alda elkarrekin egiten duguna. Eta kasu hauetan, zergatik da garrantzitsua horrelako ekimenak egitea, adibidez hori laguntzea etorkin ume horiei, zein nolako egoeran daude? Hauzago egiten genuela etorkinen harrera eta immigrazio politikak mailan ez egoteaz gain,
milioika pertsonen egoera okertzen eta beraien bizi egoera okertzen dutela. Eta gero Europari estatuen jokabide ikusita, lotxagarria da nola funtzionatzen diren, eta gainera gure mugen barruan dauden umeak diren hauek ikusita nola dauden hor kalean, inolako laguntzarik gabe, ikusten genuen ahotsa mamezitzaiela eta beharrezkoa dela. Norbait horiengatik zerbait egitea, gutxi badare. Bai, gainera hori guztien da, izakiak guztiak garen arren, bakoitzak jaiotzen den lekuak nola, edo, tratua, hobe esan da, horregatik Europak ilusaina dauka izenburua, ez? Bai, hori hasi zen, bertsio diska bat da, eta Flitterrek badu abesti bat, maketan bakarrik zegoena, argitaratu gabe dagona, eta berez izena du Huela Muerto. Eta gero barruan, esaten zutela Entupolo Huela Muerto. Orduan gu prosatu genien, Europa Huela Muerto, izenburu polita izango zela, hau dena... Bai, ondo islatzen duela. Hoi da. Orduan esan genien, eta Javi Zurbanorekin, Flitterreko taldekide batekin hitz egin genuen, eta berez beraiek bertsio berri bat egin behar dute, abesti horren bertsio berri bat, non Entupolo Huela Muerto eta Europa Huela Muerto sartuko duten, biak sartuko dituzten. Eta diskaren izenburua hori da, Europak ilusaina dauka. Bai, diskaren izenburua eta proiektuen izenburua. Eta orduan esan duzu orain hori garapen fasean dagoela, eta nola jarritu dezakegu berri guztiak? Nola izan dezakegu proiektuaren berri? Badaukagu webgunea, europahuelamuerto.es, gero badaukagu ere Facebook, Europa Huela Muertona, gero Instagram, Malaspulgasena, eta hortik dena jarraitu dezakezue. Eta gero hor, hemendik gutxira jarriko ditugu, hortan ari gara indikan lanen, baina hemendik gutxira jarriko ditugu hor sarrerak gehi diska, eta gero laguntzak ere jarriko ditugu, salmentan, diska ekoiztu izateko, eta kontzertuak egingo dira? Bai, hasiera baten egingo dugu ekainean 23an, Udafest, egun osoko ekitaldi bat izangoa, eta izango dira kontzertuak, kale jirak, gero egongo dira informazio puntuak ere, gonbiatua daude hainbat ONG eta hola, gero Lizarrako talde batzuk ere egongo dira, artesanoak eta artisauak egongo dira, denak amunak jarri gara egun horretan, eta egun polita, orduak izuago ekainean 23an, eta gero abenduaren batean egingo dugu diskaren aurkezpen ofiziala, Lizarran, Flitter taldearekin, diskan agertzen diren kanta osoak abesten, eta gero parte hartu aldutenen artistekin ere berein kolaborazioekin. Eta Udafest jaialdia Lizarran? Bai, dena egin dugu. Eta sarrerak oraindik ez daude salmentan? Uste gu igual hurrengo astean, hemendik 2 astetara doia egongo dela dena prest, eta hasiko gara saltzen. Eta aipatutako sare sozialen bidez? Hoi da webgunean edo sartu daitezke eta hortik aurkeztuko dira. Mila esker, Miren, etortzeagatik? Mila esker zuei, ahotsa emateagatik proiektu honi, eta mila esker proiektuan dauden guztiei barruan. Ongi izan, eta Udafesten ikusiko gara. Aberian, mila esker. Arte. Proiektuaren teaserra daukagu hemen, YouTubeen ere ikusgai dago, baina YouTubera jo baino lehen, hemen uzten dizuegu. Aupa Peña, somos los del Rayo, os invitamos a colaborar en el proyecto solidario de Flitter. Es un placer colaborar en él. ¡Aupa Malaspulgas! De una vez, fíjate en lo que pasa, no te lo quieras perder. Existen muchas razones, debes dejarte vivir. El cuerpo pide de todo es cuestión de elegir.
si pillas un